Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Gozotoki, gozotegi, gozo denda. Degustazioa akaso? Pasteleria eta konfiteria. Bai, Bilbokoak ezagutuko ditugu, historian atzera egingo dugu, baina oraingoan Bizkaiko Uriburuan geratuko gara, era gozo baten ezagutuko dugu Bilbo. Gaur 1877 eta 2005 urteen artean ibiliko gara. Pastelerias y confiterías en Bilbao, 1877-2005, horixe da gaur jorratuko duguna, Euskal Herriko Unibertsitatetik eta Eusko Ikaskuntzako kide moduan gonbidatu dugu geurera, beste behin, Olga Macias. Ondo etorri, Olga, zelan zagoz? Kaixo, egunon. Mapea egingo dugu. Nongoa? Bilbokoa. Orokorra, ez? Zehatza. Lekua? Gozotokiak, gozotegiak, gozodendak, pasteldegiak, degustazioak. Hori dakarriztegiak. Eta ofizioa pastelgintza edo gozogintza? Eta esango dabe geure entzuleok, segaitik hau guzti hau, azteko esan daigun Eusko Ikaskuntzak eskainitako saioan garelako Bizkaia irratiaren sintonian, hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan izaten gara hemen. Eta dandan hori ondo etorria emonda, Olgari zera galdetuko deutzagu. Olga, segaitik gaur gai hau? Beti nahi gustatzen zaiadako, niretzat oso erakargarria da gai hau, eta gainera oso emankorra lan egiteko horretaz. Nik uste du guztiei gustatzen zaio horretaz, alako gauzetaz jakitea, bitxazer batxo bat edo. Bai, ez da? Bai, hori da. Gauza gozoak. Horrexek ezagutuko ditugu, geurean ibilbide bat eginez. Esaten izan dugu atarian, Bizkaiko Uriburuan zehar ibiliko garela. Baina, Olga, azteko zuk artikulu bat landu dozu, plazaratu dozu, eta artikulu hori izango dugu abiaburu. Zegaitik konposatu zen duen artikulu hori, nondik etorri zen artikulu hori idazteko edo lantzeko ardurea edo interesa? Baitu nik Bilbon jaian nintzen, baina gero 12 urterekin eraman ninduten Gorlizera bizitzera. Eta Gorlizeko jendea edo Plintxako jendea, behin Bilboa etorrita beti, alakoitura zeukatela, Bilboko degustazio bat dela joateko, eta pastela jateko. Eta noski netzat hori nahiko arra izan zen, zeren Bilbo bizi nintzenean alakoiturarik nik ez nuen ezaguna. Eta, ez da bakarrik batez ere emakumeak oso gozozareak ziren, Plintxako edo Gorlizekoak. Eta, dinok lagunen ama edo amonak beti, behin Bilbora etorrita, hemengo degustazio batera joan da, pastela jatera eta txokolatea, ez da kafesnea jate oledatera, txokolate hartzera ere. Bai, ez da gauza bera. Ez. Bueno, ia gogoratzen ez ditugun sasoietatik entzun ditugu Bilboko gozoen kontuak, pastelen ingurukoak batez bezta. Kontua da, Bizkaia aintzat harturik Bilbon beti egondala gozoen inguruko aparteko interes eta gustu bat. Zuk zeuk, Olga, 1877-2005 epea da aztertu dozuna, ez da? Bai, ez gero potzen dena, ez da bakarrik, gozo, hori, zabaldu zituztela, bai. Asuntoa da, beti danik Bilbon, egon da alakoitura, gozoke jateko, batzez ere etxetan, hori arroz esnea, natillak, kantilloak, alako gauzak, betiko postreak, Bilboko etxetan beti posibilea zen aukitzea alako postreak, bai? Eta alako guzaiatik, nik ezakit, behin alako denda batea sartua, hori, Bilbon betianik egon da izan da alakoitura postea jateko edo gozioa jateko. Eta batez ere etxetan, natillak, batez ere arroz esnea, kanutilloak. Eta gertatzen dena da behin alako dendak zabaldu ondoren, hori gozo dendak zabaldu ondoren, nahiko errezu izan zen, antzartzea eta antzartzen dituzten pastela jatea. Alako ituraia hasi zeinak normalizatzen edo.
Bai, etxeetan eta gero dendetan edo behintzat publikoaren eskura esaten izan dugun moduan, era guztietako gozoak. Gero zehaztuko dugu zeintzuk, ze Bilbok apartekoak be badaukaz. Baina kontua da, Bilboko zazpikaleetara edo enzantxe edo zabalgunera bertoko herritarrak, ingurukoak edo eta kanpokoak be hurbiltzen zirela. Ez da esaten izan dugu Gorlizekoak esate baterako. Eta gozotegi tradizionaletara sartu barik jentea ezin geratu. Horri bilten zen jentea, sartu eta urten, beti be gozo honen inguruan. Baina tradizionala dinogunean, Olga, zer esan gura dugu? Bueno, eta zinara esaten da, oizko pastelak edo bertoko pastelak, baina getotzen den alako pastelak oso horrezak ziren egiteko. Eta normalean bete erabiltzen zituzte bertoko, ingunetako, baserritan sortutako elikagaiak edo, abidez, arautzak, esneak, irinak edo kanpoetak ekarritak zegoen. Baina dena dela alako gozokiak egiteko osagaiak nahiko errozak eta simpleak ziren. Bai, esate baterako gozokintzaren oinarrian sinpletasuna egon daiteke, baina zuk dinozuna ezta oinarrizko produktuak bebai, esnekiak, arrautzak, azukrea, lehen gaietara heltzeko errestasun hori, ezta? Bai, eta batez ere eta gunina ere. Gurina. Eta hori, horrezatek eta alako lekaia nahiko freskoak ziren. Eta dena dela, honekin lotuta dago batez ere alako gozoekak egiteko tresneria nahiko simple izan zen, baita. Simpleak ziren, ezta? Errezak ziren, alde batetik, osagaia nahiko errezak ziren, oizko ekagaiak, eta gero baita nola egiteko era, alako gozoak egiteko era ere nahiko simple izan zen. Eta esaten gabiltz holango gozokiak, baina esango da gure entzuleak, zeintzuk, ia zerrendea ondo esaten dugun, Olga. Gatzatua, intxaur saltzea, zakarerreak, konpota, ardautan egindako madariak, arroz esnea, flana, natillak, horrexek tipikoenak edo emblematikoenak zehozelan esateko? Nik behintzat, beti daiko entzuna dut arroz esnea dela. Beti nintzen dut guztokoena dela, zein lekutan etxe guztietan egiten dute, oso arrozaga egiteko. Akarri esnea gozi, arroza bota, azukrea eta kito. Pazientzia bai, ez da? Bai, baita, baina, bai. Eta gero normalen lozein jatetzean posiblea da hori hartzea. Eta gero hor daukaguz, kremazko kanutilloak. Bai, baina nik ez dutuko hori egiteko konpetzoko dela. Eta hori normalean, hori berizetan edo espakizun berizetan bakarrik hori jaten ditugula. Oikoa da arroz esnea, eta natillak ez da inbesterako. Eta gero hemen daukaguz beste berezi batzuk, arrozezko pastelak, mantekilazko bolloa, edo eta karolinea, aztertuko ditugu banan? Bai, gainera hori da bertokoak, bilbokoak direla, eta zeuke mendik kanpoa joten bazara, ez dakitela ez da zer diren, bai, jodolzea joten bazara, ezin da posibila alako pastelak aukitzea. Bizkaian bai, posibila, ezin lekutan posibila da aukitzea. Baina dena dela, honen jatorria zerduina da, adibidez, arrozeko pastelak, hori kondaria batzu daudela. Bata zoten dutela, hori botarrek beti egiten zituzten alako eginazko masa bat edo, eta gero arroz esnea sartu, labean sartu, eta batzuen ustetan, hau izan zen, arroze pastelaenen jatorria. Baina beste batzuk esaten dutela, Bilboko marinelak, Filipinetara joan da, han ikusiko nola egiten zituzten alako opil bereziak edo, eta betotzen dena, Filipinetara erabiltzen zituzten arroz irina hori egiteko. Gero zona da, ona etorria zegoen alako irinek, eta hemen erabiltzen zituzten, ziren erabiltzen hori engari irina edo, eta horregatik, alako kontradizioa sortzen da, zergatik esaten deitzen diote, arroz pastelak, baina ez dago inolako arrozoik hortik, hori da. Hori da, historia bat esate baterako. Mantekilazko bolloak badauka bere historia? Bai, hori pastel suizo edo, alako gozo den da oso famatu izan zuen, eta horren jabeak bizizoak ziren, eta
hasi ziren egiten alako opi suixoak edo goio suixoak hasi ziren egiten, una esaten da, baki, banatu, gurina bota, eta hotze, bazegoen, eta hondik sortu zen, mantekinazko piak, eta, bueno, jendeari gustatzen zaio, pilo bat. Bai, leku guztietan egoten dira, eta gainera konsumidu egiten dira. Eta gero hor dakagu, Karolinea. Bueno, hori apartekoa da. Gainera, aurtengo irautegietan karteletan agertu zen. Eia da. Eta, bai, Misal Karolino edo. Bai. Honen jatorria da, Bilboko gozeli baten alabari ezitzaion bat ere gustatu pastela jatea. Orduan, gizon honen gudatu zitzaion, zerbait egitea, pastel berez egitea, alabak jateko. Bera gozogile izanik ez da, gainera? Bai, hori da. Bueno, eta asmatu zitzaion, alako bizkotxo, hasiera batean izan zen mazapanezko bizkotxoa, egiten zuten, honen gainean berenge gota, eta kito, eta, bueno, gero ja krema pizka bat, txokolastekoa, alako gozak, eta gertatzen zen izan zen, neskatoari gustatu zaion pilo bat eta pastela, eta gertatzen zen izan zen neskato honen izena Karolin izan zen, eta handik sortu zen pastel honen izena. Ze historia polita, ez da? Bai, arago kontatu zenak oso politak dira. Bai, egia da, eta gainera gaur egun jaten ditugu, eta askotan ez dakigu historia zein da. Karolina, zebetu ditzen da Karolina, euskalo jakiteko. Hori da. Eta, esaten izan dugu, historia apur bat egiteko moduan bagarela, ez da, ze Bilbon gozogintzeak urte batzutan indarra hartu eban. Azikeran esaten izan dugu etxeetan, gero degustazio berezi horretan, gozotegi aparteko horretan esango geunke. Ofizioa sortu zen, gero afizioa bebai, eta hori sustraitu egin zen Bilbon, ez da, Olga? Bai, baina dena dela hori da esan duguna. Hasieran batean hori etxean ikusita eta ikasita, gero oso errezabaldu zuen. Eta, bueno, neski atzekoa da, 19. mendearen bukaeran, hasi ziren alako dendak zabaltzen leku guztietan. Eta gainera neski jendeari gustatzen zaion pilo bat, hortik itetxea. Baina dena dela, Tuebaren liburuan oso erakusten da alako egoera. Esate baterako, eta honi liburua aitatu dozunez, 1908 urteragoaz, La Pasteleria liburua aurkeztu zen orduan, un tximbo ez izena da Emiliano de Arriagak izanpetutakoa, ez da? 1850 urte inguruan girotutako liburua da, Bilbo Uria testu inguru hartuta, gozotegiak eta apur bat azaltzen ditu ez da liburu horretan. Bai, garrantzitsuna da, berak azaltzen du oso argi, eta gainera oso polita da kontakizun hau. Zeren esaten dute, bigotarrek nahiago gutela gozodendak edo arratzala pasatzeko hori jaten, jaten hitz egiten, kazartzen, eta izan zen hori biltzeko leku polita, zen kontutantzeko da, beste aukerarik zen zen, eta barra batean zartuta gotea edo, ez egoen. Eta horregatik, izan zen lekurik aproposena, baina hori arratzaldea pasatzeko edo. Gaur egun bai. Bai, onde batzarrela laku izabia. Bai. Eta 19. mende azikeran, egozan Antonio Trueba kronisteak ondo esaten dagoenez, holango leku bat baino gehiago. Zabaldu egin ziren Bilbon, eta batzuk gaur egun arte iraunda denak, Olga. Bai, bezere hasi zen, hasieran batean alde zaharrean, eta gero hasi zen zabatzen esantzean edo, gertatzen da, ezaguenak edo, guk orain, bantxe bertan ditugun ezaguenak, guztuko da zibila baino lehen edo, hasi zen zabatzen, baina hori da, kafe suizo, eta hemen Salas Delicias, La Palma ibaina dako gozotegiak edo aztuta daukagula, baina itxita dauz, itxizituzte. Asko gogoratuko dau, artiatzen fabrikea. Bai, deuztun jokatu zegoen, negatzen du txikitan, deuztun bizi nintzen, eta, honen usaina. Bai, apartekoa, ez da? Bai.
baina dena gainera familia hau, Artiaz familia, honen, baten zen Zurikaldai familiarekin, eta gaur egunean, Zurikaldai gozo dendak edo hemen aukitzak, Bilbon eta Aretan ere. Esate baterako. Hor, Martina Zurikaldai da aitatu behar duguna, ezta? Bai, liburuetan badago hori batuta, Bilboko txokolatera eta pastelera esaten edutzen. Azera batean hasi ziren, normalean abalako gozondan hasi ziren hori txokolata emoten, eta kafesnea ez zen nahi normala. Normalen ez zen txokolateatzea. Osea, gozatzeko edo arratzaldean azkariatzeko, baina garrantzitsuena izan zen txokolateatzea. Gero baita, hori opiak edo pastelak edo gauzak hartzea ere, baina garrantzitsuena izan zen txokolatia. Hau urte luzez izan zen holan, 19. mende hazikeratik esan dugu, baina gero 1915 egoera aldatu egin zen, ez da, sasoiak aldatu egin ziren hor. Bai, batez ere kriston krisialdiaren ondorioz, elikagaien prezioak hasi ziren igotzen, eta noski, pastelain prezioak baita hasi zen igotzen. Eta noski, baina kexak ziren bakarrik hori kalean zentutatokoak, baizik eta egunkarietan ere agertu ziren. Eta, eta nik batzen dut, artikulu batean, esaten zuten, gainera, neko negatuta zegoen hori gazutaia ziren, zergaitik hasi ziren, behin gauzak hasi ziren normalizatzen, elikagaien prezioak hasi ziren jaisten, baina kasu honetan, pastelen prezioa ez, eta zergatik, eta hori kontutan atzeko da, eta berak aipatu zen gobernador zibilari esateko mesedez, agintzeko, hori pastelen prezioa jaisteko. Hori da, ez da, ondo egin duzu, sasoi aretako prentza idatziari erreferentzia egitea, hor ikusten da, ez da, zeren besteko ardurea sortu eban herritarren edo hiritarren artean. Bai, eta gainera, reporte, gazetari honek esaten zuen, gobernador zibilari biziki gustatu zitzaion alako pastela. Bai, horrat, hori, gazetari honek esaten zigun, gainera, gobernador zibilari biziki gustatu zitzaion pastela jatea. Bai. Gustatzen jakola, eta orduan, egoera larritu egin zen, esaten izan dugu, 1915, baina arrezkero, behitu zenbat urte joan diren. Zein da gaur egun Bilboren egoera, ze geratzen da Bilbo aretatik gaur egun? Ondino badaukagu, ez da horren oi hartzuna? Bai, batez ere, uneatako pastelin estean, Zurikaldai familiakoak erotzen da, eta, haiek egiten duten erreposteria, ohikoa da, Bilbokoa edo, zebetezeteko. Baina gero baita hasi ziren agertzen dako gozodenen kateak edo, eta nahiko kalitatea primerakoa da, baina gero hori egiteko era hasi industrializatzen edo, eta teknikak ezberdinak direla, baina dena delaren alako pastela primerakoak direla. Ez daude konparaketarik. Hori da. Hori da. Nik ez dakite, Olga, errezetarik emoteko moduan garen. Esateko moduan gara, esate baterako arrozezko pastela zelan egiten da? Bai, baina hori oso arroza da egiteko, baina gainera eritzen zituzten osaiak, nahiko simpleak, egiten dute eta gurina, esne pela, azukrea, irina, posibila da hori arrozi irina. Hobeto. Behin batean nik. Bai? Etan zelan? Desberdina da. Bai? Bai, ez dakit zena jau dan. Egingo dugu aprobea. Bai, desberdina da. Itxaron, esango dugu, Olga, etxean dagoenarentzako mesedez, gura badau, hartzeko boligrafoa eta papela, eta apuntatzeko zelan egiten dan bertoko arrozezko pastela. Bai? Nik uste dut jente apreste gongo dala. Ia, zein da errezetea? Nik beha apuntatuko dut. Bai, 125 gramo mantequilla egurina, gero litro erdi esne pela, 200 gramo azukrea, 100 gramo irina, eta gero 3 arrautz. Eta, dena da, mantequilla mugitzen da,
eta molde berean, lapiko berean, botatzen da. Eta gero, beste lapiko batean, nazten da, osagai guztiak nazten dira. Eta, bueno, aldez aurretik, labea, zeia, behin piztuta, 180 gradutan edo. Berotzen, nik ezak izan bat denbora, 10 minutuen barru edo, sartuko dugu lapikoan edo, moldea sartuko dugu, eta gero, suposatzen da, 10 minututan edo, nik segunetan olakoen labean, normalean, 25 minututan, 15 minututan edo, sartu ondoren, ja egin dela, probatzeko, jakiteko, ondo egina dagoen, puntu egiteko alako horraz batean, bat hartu, eta sartu pastelean, eta hori nizera garbi azatzen bada, hori egin da dago, pastela eta jaketu. Bueno, hori da, noski, hori jarri behar dugu, egin da dago. Egin da dago, ez da? Egin da dago. Erreza. Bai, erreza. Baina erakottu txantzekoa da, ez da, esnea, no izaten da, pela ez, baina ez da hotza izan behar. Garrantzitsua da hori. Hotza botatzen badiozu, gero kapaz agertzen da, pastelan. Eta dena, uniformizatua edo, itetzeko, dena, no izaten da, temperaturan bite. Bai, girokoaren moduko temperatura edo? Giroko temperatura egon behar da. Bai, hori da. Oso ondo, eta arrozezko pastela egin da labur, denporaz, eta gozo, gustuz. Bai. Oso ondo. Ez dakite, Olga, zer tintontzian itxi dugun, apartekorik aitatu gurako zeunken, historia guzti honetan. Bai, Bilboko degustazioa buruz. Zer dira, Bilboko degustazioa. Hasieran esaten izan dugu, ez dela gauza bera, kafetegia edo degustazioa. Ez da gauza bera, bakarrik kafetegian, kafetegia batera joaten bazara, bakarrik pastela jatera, edo kafesina edo txokolati hori hartzera, baina degustazio batean, halako guztiokiak ere saltzen dituztela. Bai. Eta hori, desbentasunea, eta bakarrik, hori Bizkaian Bilbon, hauki ditzakegu alako dendak, hemendik kanpora, ez dakitela zer den degustazioa edo. Ez, batxutan esaten dutela, hori buffet libre edo alako bat dela, edo telebistan alako zaio batean agertu zen, eta egon ziren, hori denaztako jendari aurutzen, Bilbon, zer da degustazioa edo, degustazioa, buffet libre edo. Ez. Ideari, pues. Bilbon badaukaguz, eta gainera, dotoreak. Ezta? Bai. Eta gainera, dozin lekutan. Degustazioak. Begira zenbat ikasi dugun, arrozezko pastela egiten, degustazioak zer diren, 19. mendea hasieran ibili gara, eta dandana, gozo, gainera zeuri esker, Olga. Informazio gehiago gura dagoenak, liburu asko dago honen inguruan argitaratuta, eta zeure artikulua bebai, ezta? Eta, garrantzitsuna da, zuke aipatu duzuna da, zurik aldai familiakoa, gero badago beste arteatz familiakoa ere, eta gero hortez badago, horri buruzko artikulutxoak badaude ere. Gaur argitarako dutela Euskoniusa aldizkarian, horri buruzko, artikulu hau. Orduan ordenagailua piztu Euskoniusen sartu, eta hori irakurri. Hori egin genke, aukera bada. Bai. Oso ondo. Olga Macias, eskerrik asko beste behin Bizkaia Irratiaren sintonian egotea gaitik, guztu-guztura, eta gozo egun gara, hemen zeurekin ahalik ondoen jarraitu. Bale, zuei mila eskerra.